Erabilera uste dut trampa bat dela neurri baten, batez ere periferietan. Bilbon edo Gasteizen horrekin esaten digutenean, nik ulertu da arnasunean kezka bat badago erabilera jaitsi bada. Hemen, azkenan, fenomeno asko daude, ikasi duten gehienek, ez da kartetxetik, arrazagoa zaie, ingurua ere, aipatu dugun neurri horiek guztiak horrenik ez dira hartu, eta orduan, aldiz, badakite eta beste hor egin dugu. Nik uste dut, hor puntu baten deno lasai eta pozik egoteko puntu batzuk ere baditugu, eta identidadearenak eta bakoitzak beretik jotzen du. Gehiago nik joko nuke zintzu diren, testu inguru horretan eragiten dutenak, ikusi dugu, momentu baten hizkuntza da markatua, hemen gaztelena normale izan daitekeena halako baten, estatu batuetan marka daukana da, nolain prestigiorik gabekoa. Orduan, Estonian ere, momentu baten, Errusia hori bihurtzen da hegemonikoa dena eta garrantzia daukana bestea da. Gu momentu baten akasera lortuko dugu, baina ez dut uste beste zengoenek fokua jartzen zuen Euskal Zentaren baizik eta estatuak, administrazioak egiten duelako eta referentziazko hizkuntza hori delako, eta pixatuak gaizto jarreta espainola bihurtuko delako Amerik eta zer ikusten duen nork egiten du, besterik ez dakienak. Elebat bakarrik. Besteok aukera da ezagu. Orduan, esan nahi dute, askotan ere, iruditzen zait, Euskaldunon kontra bota jode, nola esan, etxerraldunetik nator, ikasi dut, eta gero nire, ez da nahiko, eta gero eta gehiago egin behar esan. Neurri handi baten ere, ari gara gura batzuk egiten, behintzat, persona hartuko harremanetan, Euskal, bizitzea, albidetzen digutenak gero, hizkuntza normaltzeko, beste urratxatu guztatu direla horre behar ditugunak edo. Nik galdera bikoitzu, nuen zuretzako, negauzu labur erantzun. Lehenengoa, espekulazio galdera bada, orain Katalunia eta Espainiaren arteko gatazka honekin, jakinen nuen, ea ze pentsatzen duzun gertatuko dela Espainiaren hizkuntza politikarekin eta barruan dituen nazio horrekiko jarrerarekin. Ea aldaketarik egongo den, edo bere horretan jarraituko duen, eta bigarren galdera, ea urte hauetan topatu duzun Euskal Herriarentzat eta Euskararen biziberriarentzat izpilu edo bidaide izan daiteken hizkuntza komunitatetik eta esperientziarik. Lehenengoan ikusten dut, Espainiako tradizioa ikusita kontrasan bat badago, Europako bulegoetan esaten zen bezala, txalogarria da, tamalez estatu asko, ez direlako hain iritsi, baina hori ere ezagutu behar dago, nondik datorren. Tamalez ez da inoiz Espainiaren borondatez gertatu den gauza bat, hau da nolabaiteko irekiera hori eta argi izan behar dugu, bai Euskaldunok, bai Katalanok, bai Galiziar eta Asturiarren aurreden, geuretik egin duen eta estatuari kendu dizkiogun elementuak izan dire. Inoiz ere berez eta borondatez etorri diren gauzak eta iruditzarek nahiko evidente dela Espainiaren ideia uniformizatzaile bat, frantsesen du bat bazegoela, baina porrot egin duena eta ezin izan dutena nolabait hango arrakastarekin nolabait ezarri ez. Eta baina ez da inondik ere berezko borontate bat eremu periferiko horietan hizkuntzak sustatu, garatu eta berdintzeko ez. Eta argi dago gaur egun Madrileko Kongresuan debekatuta dago espainieraz hizkuntza baten egitea ez pixkan borontateren adierazle argi. Esperientzi buruz, nik hori gutxituen artean ikusten dut geu garela zegoen aski gehienentzat referente. 2004an Pirineoetan egin topaketa batzuetan, eta katalanak hor bazen egin da oso aztonatuak konturatzen zirelako euren errealidad ez zeukala inor. Eta paso egiten dutela ja, hizkuntza gutxituen eremu horretaz edo egitekotan gehiago elkartasun izan besteekin, baina esan dezke gure kasu ez dauka inor. 2004an justu Europar Batasuna zabaldu berri zen, 10 estatu berri sartu ziren eta horietariko 7-8 geure baina hizkuntza gutxiagorekin ez. Nola posible, hauek guztiek badaukate aitortza hori Bruselan eta Parlamentu eta Estrasburgon erabili daitezke eta gure ezin da ez. Eta pixkat kontzientzia hori izan zuten ez. Eslovenierak esan dut, 2 milioi, Lituanierak 3 Letoniak ere batean dibi, Estoniak beste holako hizkuntza txikiek Europan ofizial eta erabili daitezkenak eta katalana ez, 10 milioi hizkuntzarek historiekin ez. Orduan, argi gustatzen zuten zer gertatzen zen. Eta besteetatik honek beti pixkat hizkuntza, Europako hizkuntza txiki, baina normalizatuetara begiratzen dut, ez? Eta
nola duten Islandiarrek, 300.000 hiztunekin, badauzkate ez dakit lau sei egunkari, alde batetik guretzako nolabait ikusita perspektiban oso onoragarria noski badaukagu eta eusten diogu euskarazko egunkari bati, ez berria daukagu. Uste dut Galizian galdu zutela, Galesen egon zen proiektuak ez zuen aurrera egin, Irlandan egon zen gaelekoz eta galdu zen. Orduan katalanak enduta, uste dugu gu baino ez gaudela. Uste dut Sorabiarrek Espalditik Errepublika Alemaniak ialdeko garaitik badaukatela subentzioen batekin eta krisi horietan, baina praktikamente geu gara bakarra gertatzen dena, hizkuntza gutxitu eremuan asko da, baina erabera ikusten du, 25 urte joan dira, eta tampoco bakarra ere hori da, ez, eta nolabait oraindik ere panorama mediatikoa beste hizkuntza hegemonikoaren esku dago. Orduan, hori da diferentzia, ez, eta konparatzen dugu, esan dago, Estonia, Letonia, Islandia, Eslovenia, ez 2 milioi dira, eta gure antzeko dimensioa edadura, orduan, askotan ikusten du, guere horrelako herri txiki, baina normalak izan ditezke baldin, eta baldin hori da, aipatzen izuna, aretoko elefante handi hori nola kudeatu, jakin ez dut esan dut espainola, kendu eta galdu eta noski privilegio bat ere bada, munduan zehar hori izatea, baina beti